Ni sartu nintzen 1987an. 30 urte hauetan aldaketak izugarriak egon dira, bai langileen aldetik, egoitzak, laguntzak, programa berri pila badauzkagu. Ni hasi nintzenean egoitza pixu batean zegoen eta momentu honetan askoz ere handiagoa da eta orain 60 langile baino gehiago gaude. Ni hasi nintzenean bazegoen eguneko ospitalea. Ikuspegia sanitarioa zen guztiz, buru gaixotasunak zeuzkaten pertsonak ospital horretan zeuden, eta familiekin 2-3 talde egiten ziren. Uste dut 2-3 pisu ere bazeudela. Lehen ez zeuden buru osasun arazoa dituzten pertsonentzako laguntza programak eta momentu honetan asko daude. Errehabilitazioko zentruak, komunitatean laguntza ematen dieten zentruak, bai etxe bizitza askoz ere gehiago, bakarkako laguntza psikologikoa badaukate, talde laguntza ere badago, programa berriak, prebentzioa, Agifes asko hasi da. Nik Agifes gaur egun ikusten dut Gipuzkoako erreferente bat bezala, nik uste dut indar handia hartu degula. Prebentzio aldean, 2020-2021 ikasturte horretan, zeuk aukeratu programarekin hasi ginela, nik uste dut horre pauso handi bat eman dela, naturaltasun bat ematen hasi ginela buru osasun arazoak izateari. Azkenean gizartean asko hitz egiten da buru osasunari buruz, baina buru osasun arazo larria dituzten pertsonak ez daude onartuak oraindik. Orduan gizarteratze eta onartze hori behar dugu oraindik eta asko landu behar da. Eta beste erronka bada, sanitario aldetik, bai gizarte aldetik, bai komunitate aldetik, buru osasun arazoa dituzten pertsonentzat laguntza gehiago eman behar direla eta borroka ere hor dagoela, ez? Azkenean motivazioa mantentzen duena eta zure lanak baloratzea mantentzen duen hori dela, ikusten baduzu pertsona bati zure laguntzak lagundu diola, berak esaten dizulako edo ikusten dizulako lortu duela lan bat, ikasketa bat, etxe bizitza batean bakarri bizitzea. Azkenean gure lana da norbain laguntzea. Eta laguntza hori jaso dutela eta beraientzat baliagarria izan dela ikusten dezunean eta sentitzen dezunean, horrek esaten dizu nire lanak penan merezi du.